niretzat gogorra izan zen, bai. Emakume bezala ere, ez? Olako istorioak entzutea eta nik pertsonalki abokatuaren papera egitean nolabaiteko barrera jarri behar nun. Batez ere epaiketan, baina baita ere entsailuetan eta nik sentitzen nun lehenengo entsailuakin behar nitula, negarrin behar nula, ondoren pareta hori jartzeko. Ze hori gertatu zitzaigun Nagore eta Bioi behin ensaiatzen nahi ginen, eta lantzen, entsaioa bukatu, eta nik negar baten hasi nintzen, barrutik osea, bueno, oso gogorra da, eta bueno, kontzientzia hartzezu, ez? Hainbeste emakume olako egoeran egonda, eta orduan, bai, lan zaila izan da, baina era berean oso interesgarria. Nik espero dudana da, bai, kontzientziak mugitzea, elkarrizketak provokatzea honek, eta agian, bueno, eta emakume batzuk agian argi pixkat ikusten badute edo, ondo legoke, nahikoa litzateke.